Berlinen badago plaza famatu bat, Alexanderplatz. Eta baitare, Portaventuran badago atrakzio bat, Tutukiesplatz. Eta gaur gurekin beste plaza famatu bat izango da. Johnny Platz. Onge etorri, jauna, zer moduz? Earki esplikatuta. Earki, a ber, eu jo naiz. Zergatikan Johnny Platz ditzeie. Bueno, ni Jon Plazaola naiz. Plazaolatik beti plaza. Izan diate, plaza. Eta lagun bat juntzan Berlinea, Alexanderplatz da ontoki horta juntzan. Erasmusitea, Universidade Garaian taula. Eta handikan beak plazatik Platz jarri zian. Eta hortik ja izen artistikoa, eta zan Johnny Platz. Ona. Osa, hanguai, Alexanderreko plaza, eta hiri Johnny Platz. Hau den marka. Bueno, asukilak ezautze aldituk? Ez da, inundike. Ba, ekialde urruneko lekale baek, babarrunak azu hontan, goxo-goxua, eta gauringo duen txaladat, behaiekin. Adi lagunak, oso ondo pasakadu da, Johnny medakauta. Bueno, lagunak, eguerdion, hementxe gaude, eta Jon, sekula izan alaizi Alexanderplatz hortan? Bai, oixe, hori da Berlineko ekialdeko plazain nagusina, Alexanderplatz. Berlin asko gustatzen zaiten hiri bada, gainea. Oain dela urte pilo bat, Europa Euskaraz programa egiten genuen ETB-rako junginen Berlinea, han ezagutu nun, han beten itun 22 urte gainea. 22 urte txo, Beste beste batzutan ere junaiz bisitan, noski, bai. Ondo. Eta jarri alde xira eta Tutukiesplatz egun ala izegula. Baitare. Hori ere, oain dela denbora gehiago, zeakin institutuakin da, liseoakin ikasbidaian junginen, Barcelona eta Mallorcara, eta Barcelonatik, Tarragona aldea junginen Portaventurara, eta Tutukiesplatzen buelta bat eman gendun bai. Egia, zan leku erra, eta beru eite unian ezin obia. Bueno, gaur elkarrekin ingo deu, entxalada bat esan duen bezala, azukiekin eta osagai mordo batekin. Eta aldi berian, ondo pasa, ez da? Hombre, bai. Hau del saio, Gora gutarrak. Bueno, lagunak, eta Jon, osagai desenteak hau gainean eta garatu garen nundik noa ibiliko gaituken pausuz pausu, ados. Bueno, azteko eta behin, indeuna hemen beratzen jarri, bueno, uretan, hidratatzen, gure babarrunak, eta ingo deun gauza bakarra da, kasulan jarri, gatza tanto batekin, ur berriakin, eta egosten jarri. Ados, behin egozita daudenean, ingo diona da, gainuntzeko osagaiak gehitzen jun. Ingo deuna da, tipulina eta xitakia salteatu, eta salteatuta daunean, sartuko izkilou, hemen dazkau, indabatxo fresko hauek, eta ingo deuna da, dena gero babarrun eta gaitu. Hoi bat. Eta gainuntzeko osagaiak, bai tomatiak, baitare olibak, baitare maspaxak esan behar nire, baina matxaituk, hemen dazkau soja kimuak, zagarra pusketetan, hau edana baitaren txalada gehitu goitugu, baina gordinian. Eta gero ingo deuna da, hemen olioakin, limoiakin, gatza pixkatekin emulsio txiki batola, eta horrekin ingo jaunaek dena alinatu. Eta gutxi barit, bi gauzen goitugu lagungarri bezala. Bat, aguakate krema bat ingo dugu, izangoa emulsio bat, maionez antzeko bat bezala, baina arrautza berden, aguakate erabiliko dut. Aguakate ingo duguna da garbitu, gazta gehitu, ura eta ziapia birrinduko deu, eta gero olioakin maioneza bezala ligatu ingo ditugu. Eta hoi jarriko deu, iskinan lagungarri bezala. Eta gero beste lagungarri bat ingo deuna da, hau gordinikan, ingo deu ontzen utzi egun batetik bestea. Ingo deuna miso, saltza, ura eta ospina ondo berotu, eta zuku hortan sartuko deu gordinikan xitak eta tipulina, pipermina, piperra eta erramua. Eta egun batetik bestea gelditukoa, eta hori baitare entxaladan gainean jarriko deu, eta nola ez, hor endibia moria dazkau, baitare moztuko deu Julianan, eta lagungarri bezala jarriko jau, berde pixkat fresko eukitzeko. Berdez kasu honetan moria, baina bueno, entxalada pixkat eukitzeko. Orduan hau da platera bat, pentsatu inberdezuna, ez? Egun batetik bestea, bihar hau jango. Hau azteko, eta behin, egun batetik bestea, eta hauek sartzen baitu gure hidratatzea, egun batetik bestea, asko oso beto. Bestela, inaldia, baina denbora gehioan behar gazan. Igual etxen bisita daukezunen taula ondo gehatzeko, hau... Aurreatu.
Barkatu. Eta hoidek, entxalada bat jartziko golako batei, etortzeken tipo batei, eta esateki, Jon, arki dominatzekik, ekialdeko entxalada. Tolosan olako babarrunak okita urrutik unaiz, ez? Babarrunak mila. Bantxe zamdek egitza. Bueno, lanian hasiko baituk. Eta hengo jaunaek, hau txikitu, hemen xitakiak dek perretxiku bat oso xamurra, baina antzekak txortena oso gogorra. Orduan garrantzitsuen, ni normalitezio, heldu ondo, buelta bat eman eta arte itezako, bale? Eta gero ingoitu Julianan moztu, bale? Venga, hoire kontu, ni babarruna jarriko ditu martxan, eta betale xitak eta tipulin hau, goxatzen hasiko ditu lapikoa. Earki. Bueno, aurrekoan etorritzan, lasaina bat ingen nian, izeta erdiko paraje hortan, eta gaurkoan zerrekin ator. Beti zeozekin etortzeiz esku hartien, da ez dakik zerrekin abilen guantxe. Bai, bueno, estrenatu berri dut bakarrizketa berri bat. Stand-up formatuko bakarrizketa bat, ez? Horrek esan nahi du. Zer nahi du stand-up hori? Stand-up tente nahi dik esan, ez da? Hoi da, zutik egiten dan komedia da, izan esaten bezala. Stand-up surf, tente egiten surfa. Hori da, bestela, eseritako komedia izango balitz, sit down izango litzak, stand-up, ez? Zutik egiten dan komedia da, eta da, komedia klasiko bat da, ez? Britania handitik, edo Ameriketatik edo garai batian esportatutako zeo zer, eta da, beti ikusi deun hori, ez? Baten bat, bakarrizketan, jendian aurrean, umorea iken, komedia iken. Eta ordu zein de, oinarrira pausua, gatzean jo junaiz eta oinarri egitituen bezala. Oindala, 23 bat urte, hasi nintzen ni bakarrizketan mundu hontan sartzen. 23 urte? Baldazkako 25, ose. Bi urtekin hasitzan, bi urtekin. Pixka gehiore, bai. Berrogeiko muga ja pasata garegu, Bai. Pasa berri, baina pasata. Vale. Eta ni hasi nintzen urretxun, nik lan ikenun taberna baten. Bai. The Intrepid Fox izeneko taberna baten. Unibertsitate garaian eta, azte burutan eta, sos batzuk irabazteko, eta unibertsitate bizitza hori, pixka bat kosteatzeko taula. Eta urretxun, bizi izan, bizi dago handik, baina berriz Irlanda hueltauta dago, Irlandar bat. Vale. McCrae Clark. McCrae Clark, bai. Eta ua ibiltzen zan bakarrizketak egiten eta bar. Ibil izan Irlandan, baita Londresen taulare bai, eta urretxu bat horri zan. Eta behin, arek, nahi asko guztat ez zitzaten, han tabernan eta lanen neon bitarten taula, jendia itxistek eta kontatzea taula. Ez dia sinisten. Hortan, egia zan hortan finagoan nintzen trago kateatzen baino. Vale. Eta beak proposatu intzian behin, haizu, eta zeatik ez aurre Intrepid Foxen batzutan antolatzen zian, bakarrizketak eta bar, eta zeatik ez zeateatzen holtza gainea egun baten nerekin, da probatzen deu. Eta nik baukat, olako zea bat, akatxo bat, dala asko dauzket, baina oitako bat da, hoixe bea, ez etzik esaten ez dakitela. Orduan baietz esan nion, eta antxatean nintzen Intrepid Foxeko holtza gainera, egin gendun bakarrizketa hua. Goatzea laiz, ze zanuan egun hortan, ze atea guan. Izan zan disparate bat, kriston disparate izan zan, atean nintzen Bin Ladenetaz disfrazatuta, garai hartan puripurin zehon zertzan, eta euskera zinun, Bin Ladenetaz mozorrotuta euskeraz, eta bukatu nun ETV-ko kirol esatariak imitatzen eta bar. Eta oin monologonez hartu dut hori, ez? 23 urte pasadia, eta baina... Hain beste bizarra zuen, eukiko igual oain bizarra hobiak akiteko. Antza gehiago da, Bin Ladenena, bai. Baina oain ezinezkoa da, ez? Baten batek igual Bin Ladenetaz disfrazatuta, monologo batik ja, bai, grazi gutxi. Bai, baina 23 urte berandugo ETV-ko kirol esatarik berdina die, oin dikan. Gauza batzuk aldatzen diela, baina beste batzuk ez. Mundu hartan sartu nintzen, eta hoxe, hasi ginen... herri bakarrizketak egiten, euskeraz gainea, garai hartan, jende asko etzan ibiltzen, euskeraz bakarrizketak egiten. Eta, bueno, hori, 23 urte berandugo, erabaki dut berriz ere espektakulotxo bat, txou bat, teixakin txoua montatu, eta berriz ere bakarrizketan mundu hortan... Eta bakarrizketa berri honek, nola izen naik? Tutun Platz. Bai, horritzkoko bat indet, nire ez izenakin, Platz horrekin, eta Tutun Platz hori da onomatopeia pixkatez, humore gilek eta txiste bat botatze dutenen, orokorren, txiste txar bat botatze dutenen, bateriak egiten don Tutun Platz, hori da. Eta horrekin pixkat, indetena da, kontenedore bat sortu, gai batzuk badauzkat beti jorratuko ditutenak, eta beste batzuk gustatzen zait baita ere aktualidaden gainen egotea pixka bat, eta seguro, astez aste edo emanaldi gauza batzuk aldatzen jungo diela, edo segun
ze gauza sortzen dian, zer dagon kalian, pixka bat aldatzen juta ere gustatzen zait. Baina, oinarri eta... Eta aldaketa horiek dituzu ere igual ijutea, ez da, kiston bakarrizketa prestatu jat, banitxeak area, gazatit, pusketa kiston hauan da, inorrek ez tekin parre, hau aldatu inberdi jat. Hau pentsatzen nien alasa jogoela, kiston ondo, atea zaiteko nahi bombo gehiago eman bertziot. Bai, noski, emanaldi bakoitza desberdina da, ez? Segun ze plaza, ez da? Ze platz izango jau. Ze platz tokatzen dan, emanaldi bakoitza desberdina izaten da, eta batzutan egia da, pentsatzen dezula, edo konfiantza asko daukazula, zuk sortu dezun txiste baten, eta baten kirkilak hortxe, kri, ez. Inork ez du parre egiten, ez, eta esatezu, hau ze izango da, tempo kontua izango da, eduki kontua izango da, eta emanaldi juten zea pixka bat hori dana fintzen. Eta beste batzutan alrebeskoa tokatzen da. Zeo zertan etzen eukan olako konfiantza hundirik, eta bapaten kristonarrakazta izan du, edo erremate bat zen eukan, eta jendek parre lehena hoin du, beste toki bat. Eta ez tekesta errematatu. Kontuz, hori da. Vale. Orduan pixka juten zea horre, publikoa neurri hartzen, eta dana fintzen ezeteten bezala, bai. Bai, azkenean zuena guria bezala, pixka gozatu inberdek, segun ze jabaki ateatzeken da jaki honekin gozatzen nahi bai jendia, horrei heldu, ezta? Bai. Askotan azkenean publikoak edo netesan iretxe atortzituguneko hiri ikustea, behle jartzen zirute gure lekuan askotan. Sukalden ere pentsatzen dut batzutan gauza eharrak gertatzen diela esperimentatuz edo nahi gabe ere, bai, ez? Ni askotan gertatzen zaitek igual hogi bat, ez nahu guztua geldiu, labetik ateak erorita, eta esatek, baina etxeka beste zer deten da, eman berdiat. Eamate den da, eta jendeak, atzo gila osona, inuan osona, katxiz, lamar, kiston aldi hau nitan, da. Eta pentsatzen, ez, kontrakoa. Bai, hori ere gertatzen da. Orduan, bueno, egia da, zuzeneko horrek guri, hontan gabiltzan hori, adrenalina asko ematen digula, eta oso pitirri jartzen gaitula. Orduan, sentsazio hori berriz bizi nahien edo, sortu dute bakarrizketa berrie, bai. Bikain. Jon, inja gauza bat bituzak hauek, bertaz hartu itzak, eta tipulakin berdin egingo jau. Baituzak, nik ingo jatenak tipulau jarri hemen goxatzen, eta ikin behar diakenak tipulare bai Julian amostu. Osondo. Ikusi jate gabe gainea labana osondo moitzekela, Bueno. Torri txanetik ganunean asko ibiliaiz, torri aizenetik asko ibiliaiz, Bai, gustatzen zaiz. Egia da, sukaldeak ere pake asko ematen dula, ez da? Bai. Pake asko ematen du, eta gure kasune bai, sortzeko eta laguntzen du, ez? Pixka bate, beste zeo zertan aitzea, beste zeo zertan konzentratuta edo egon. Eta astu egunerokotasunaz, eta lasai, eta gertatzen da, hortxe, okurutzen zaizkizula txiste honenak, nei, sukalden askotan okurutzen zaizkit, eta mendira junda taulare, bai. Bai. Eta gero gaina, sukaldiak sekakena, nik uste batenak, danok berdiaula, danok ondo jateko, gero etxekuai jaten emateko, dekela postasun bat, ez da? Eta maitasuna adierazten dek, ez da? Izo zeiten dekenian, da etxea etortzea, bikotia, lagunen bat, zoze goxua ikindako emate jok, eta hor maitasuna ematek, ez da? Duda gabe. Bai, eta horre de, badao antzekotasun bat, ze gu ere azkenen hortan ibiltzen geha. Guk ere zehozer sortzen dugu, errealidade bat hartu eta transformatu iten dugu, modu erakargarri baten publikoa eskaintzeko, ez? Eta publikoangan reakzio bat sortzeko, barrealgara bat, irriparre bat, sentimentu bat, emozio bat. Ogin zate bat, Eta sukaldeak ere bauka horrekin antzekotasunik. Bai, aladek. Bueno, hemen txe, ingo deuna da, hemen jarrietena da, ospina, ura eta misua, hemen dakau, dena Juliana mostuta, botaitu pipermina, erramua, eta piper beltza, eta ingo deuna bertan jarri, egun batetik bestea. Vale, Jon ikingoeken bakarraek berta bota tipulina kasu hontan, eta listo dakau. Eta bitartean jungo erreportai bat ikustea, ados? Earki. Eta noa jungo txik ba, bidazoa Tap Room Irunen dao, eta nola ez, tapa eharrak iteitue, eta edariak ebai, guazen bertara. Aupa, gaixo, Joseba, endika naiz, ongi etorri Irunera, bidazoa basure beri taprumean gaude, eta pixkat bertan iten deuna kontatu ingo dizut. Hemen bidazoan Garagardo artisau ekoiztu iten dugu 2014 urtetik, eta guain dela 3 urte hasi ginen baita taprumarekin hemen fabrikan ondon bertan.
eta bertan seiatu ingea garagardo artisau guztia gure elaboraziotan sartzia janarian, baina gero kontuan izan da jendia intolerantzia pila bat ditula eta gero vegetariano eta olako pertsonak daudela, pixkat guain amoldatzen ari geha, eta ez dugu bakarrik garagardua erabiltzen, baizik eta ere, adibidez lupulua edo zerealak, infusioak iten edo postretan sartu. Hemen egunero 10 referentzia ditugu, kainero bezala, eta gero, aparte, botillak eta latak gaude iten. Serie desberdinak iten ari dira, eta hilabetero edo bilabetero berri bat ateatzen ari dira, eta normalian gutxi gora bera 14 bat eukitzen ditugu normalian, referentzia desberdin. Baditugu garagardo batzuk, hasi ginenetik dauzkagula, eta nire ustez gehien saltzen diana eta gehien gustoko dituena jendia da. Larrun, boixeipa badala, agina, eta gero jende asko dago garagardua gustoko ez duna, eta azkenian badakagu Kasper izeneko bat, blond bat dala, eta hoi pixkat errubia tipiko bat bezala, jendia nahiko gustoko du oso suabea delako. Nire ustez garagardo espezialena edo ez dakit nola esan, garagardo beltza, dry stout adibidez, hoi kafe notakin edo bestela, sour motatako garagardua baita, nahiko espeziala da, zeren sagardoko modukoan da, eta azkenian jendeari diferentea resultatzen zaio. Bueno, sukaldean gaude eta gaurko errezetan txipiroiak prestatuko ditugu Andaluziarerara temperatura basuan indako arrautzekin. Lehenengo alioliakin hasiko ginateke, baratxuriak olioakin batera jartzen dugu kazo txiki baten, eta behin pixka koloria hartu dutenian, kolatu iten dugu eta olio hori oztu iten dugu. Behin baratxuriak ja sukaldatuta ditugunean, gorringo hartzen dugu baratxuriakin nahastu, pixka trituratu iten dugu eta ja bertan olioa sartzen dugu. Turmixakin eman, montatu iten dugu, eta behin ja montatuta daukagunean, ospina pixka bat sartu iten diogu, ja bukatzeko. Behin aliolia prestatuta daukagunean, arrautzekin jungo ginateke, sartzen ditugu 75 gradutan, ronerran, eta 25 minutu. Eta gero ja bukatzeko, kalamarrak garbitu, zatitu ingo ditugu, janari azkarra ofertatu iten dugu, baina kontuan izan da saltsa eta olako gauz guztiak etxean inda daudela. Irinan sartu, frijitu, kalamarrak frijitu ondoren, ja plateratzea gelditzea bakarrik, aliolia manga baten sartu indegu, guain 3 korapilo ingo dizkiogu, gure kalamarrez gain, gure platera arrakastatxuenak, natxoak izango lirateke, bertan frijitu iten ditugu tortillak, guakamolea etxean itea, krema agria baita etxean itea, eta horrez gain baita tako desberdinak preparatze ditugu, baditugu kalamarrekin, baita behi mingainakin indakoak, eta beste batzuk arrakastatxuenak azkenian kotxini eta takoak dira. Eta ja, bukatzeko, arrautza bertan bota, eta gaurko errezeta bukatuta dakagu. Bueno, ja, bukatzeko, espero errezeta gustoko izatea. Bakizun nun gauden, Irunen, Bidasoa Basbreberiko taprumean, eta bueno, laizter arte, eskerrik asko. Aupa, endika gazte, ieizi artista gutza, ze kalamare. Jode, bai. Gozia, sartze zaio batei hola, Gozia, sartze zaio, eskerrak hemen zu onduan gauden, da laizten jaten hasiko gehan, baina ahi, ama, zei txura, eta platerre harra, arrazillo harra, eta geho garagardo fresko horrekin, Ze gauza hona. Jungo gairunea, bisita bat ikia. Bezarka da hondi bat, jarraitu horrela, eta betikoak, gurean jarraitu behar dugu. Bueno, hemen txe, tipulina martxan dakau, ni shitakia moztukoet, bertara botakoet, eta geho hasiko geha dena, entxalada barruan botatzen. Lagunduko ja guain betu, zagarra honekin imerdi hau, zuritu, zuri gailuakin hobeto, ez da? Bale, bai. Bale, zuri gailu hartzen dek, zuritzen dek, bihotzak entzeiok, eta lauki txikitan iten dek, bale? Geho, oliba garbitzen jarriko jat, hemen jarriko eskiat, eta ikusiko, ezurra teako zio. Sekula te aldiok ezurra olibei. Ez?
nik hauian baita, geho bota baina, beixak katxarrito zego hauia. Jartzen dek hemen. Txapelketare bai, zeinek urruti gota. Inu nik, kampeonato de huitos. Bai, junitzen zeara, Moreda de Álava. Eta uan zeok, zeon trujal bat, eta bertan, beha egiten duen zuen geho batzutan lanzamento eguito sala azeitunan ezurakin bota eta urrutin eta golako gauza kondo. Atxurra botatzea baino, seguro. Ikasten baino beto, ez, lanzamento de azada eta egiten dugu. Bai, txixa urrutira egin, da txistua bota eta eguito eta horretan nahi kondo biltzen dut ikastolan. Liburu tarten da, eskaxago baina. Eskaxago, marraskilak iten liburuan da. Oida. Bueno, Jon, eta aiz, bakarrizketan ibiltzea aiz, aktore lanak indituk. Zerrekin goxatzen deke jo, nun murgiltzea izo beto, zer norabidetan nua, o pixkatanetik ikustatzea ikutzea? Bueno, pixkat diplomatiko izango naiz, erantzunekin, gauza bakoitza dauka bere esparrua, ez? Ni aktore lanakin asko gozatzen nahi naiz azken aldin, tokatu zait bai kamara aurren egotea eta kamara atzen ere bai. Eta bitan asko gozatzen dut. Eta egia da, sormen lanakin, hoxe, asko gozatzetela, ze lan oso politia da. Zerotik astea zehozer, burun daukazun zehozerrei forma ematen astea. Gero ikustea eraikitzen juten diala gauzak ez da. Hori da, prozesu hortan asko disfrutatzen dut. Eta gero, kamara aurren ere bai. Ze azkenen, sormen prozesuan beste parte bat da. Ematen du, igual, aktore lana izan daikela lanan azkeneko, edo prozesuan azkeneko partea bezala, baina ez da hola, ez? Eta hor ere, sormeneako tokia egoten da. Eta hor ere asko disfrutatzen dut. Eta baita, rodajea asko gustatzen zait, ez? Serie baten honen, edo pelikulan bat rodatzen edo, baina antzerkiak ematen duen zuzenekotasuna, eta monologoek ematen dutena ere, ez? Holtza gainen egotek ematen duen zuzenekotasun horrek eta bapatekotasun horrek ere... Bai, jasotzen deken feedback hori deitzen dan hori, ez da oso eskerrenekoa da, eta azkenen aktibitate bakoitza desberdina da, baina gozatzen da bai batzukin eta bai bestekin. Orduan ezingo nuke aukeratu, ez? Zein maitezu, gehiago. Aikiago ama, hoxe. Ezin dek aukeratu, jazak. Segun zertako eta segun noiz, esatekan bezala. Mimituan abaitut, ni normalian amatxona joten naiz. Hoi da, paga eskatzea aitak normalian gehiago ematesin. Ebakizu, zenen agun, baina dana balio du. Hori da, hoxe, zea bakoitzak, aktivitate bakoitzak ematen dizula berea, ez? Bere mimoak dauzkala eta hoxe. Eta egile aldek elektrikaria izan nintzala. Bai, pelikula baten, elektriko lanetan ibili nintzen, hori uste 2010 urten izan zela. Baina zure ogibidea izan zen, hori kasi zendun edo nola bukatu zendun hor? Momentu hartan Madrilen neon zine ikasketa. Esan aktore elektrikaria, baizik eta zan teknikua. Bai, argi jartzen eta hoi da, Fresnelak eta danetikan. Baina kontua izan zen gu, garai hartan genbiltzan, zean, Madrileko zine eskolan ikasten, eta gidoilaritza ikasten nahi nintzen. Eta hori, justo urte bete bakarrik naukan, eta aiten nun, goizetan lehenengo maila eta bigarren maila atxaldetan. Urte beten nahi guan, 2 urteko kurtsu batea. Hori da. Eta kontua da, lehenengo mailan eskola hartan iten zana pixkat denetik. Eta danok iten genuen danetik. Praktikatan eta, aste baten, akaso tokatzen zitzazun zuzendari izatea, eta beste aste baten, elektriko izatea, edo dekorazioa eta pixka zuzentzea, edo horrela. Eta bueno, elektriko lanak edo, ondo baten zitzaizkian. Eta halako baten, hartu ninduten hortxe irakasle batek grabatu bertzun pelikula baten, eta hartan, elektriko bezala ibilin nintzen, bai. Ona, eta sekula eraman alde txispazo ikan, edo sartu alditu bilatzak entxufian, o... Bai. Ibiltzen da nahi pasa itxezaio, eta holako, batzutan fokoa bero hartu, guantai gabe, eta holako gauzak, beti... Bakizu, zine mundun eta gauzak eta ere, presak asamariken diela askotan, eta... Nik egila esan, ni beti txapuzilaz naok, eta etxian beti gustatzen zaiteko fontanitzan ikutu batzuk, egun baten izkina bat inbiar dala, egur bat pixka lijatu eta geho barniza bota, baina elektrizitateak beti emantziak hor... Karo. Esaten, entxufe bat jarri argi guztik enduta, baina geho, burua eman inbertzako gauza nundik, eta indarrak eta... Gauza guztitan bezala ez, kontu zibili barra dao, eta gauza kondo pentsatuta inbarra dao, eta hoxe. Baina esperientzi politia izan zen, eta berri zengo nuke, tekniko lanare asko gustatzen zait. Eta gaina,
Gustatzen zait eskola horren filosofia baita ere, ze iruditzen zait gure mundu hontan ere jakin beharra da, hola danetik pixkat. Dudi gabe. Empatiko izateko baita ere, empatia pixkat eukitzeko. Jakiteko gauzak gero, ateatzen dien bezala ateatzeko, atzetik zelan daon, bakoitzak zelan iken duen. Dudi gabe. Eta zuk ez dakit, kamara grabatzen hasten dieneako, zuk dana prest eukitzeko, aurretik jendek zein duen, ez? Alaxe, nik hori esate gure obradoren ebai, azkenian, jendea, zein du pastela oze goxua, baina zenek obratu du, zenek garbitu ditu ontziak, zenek eraman du furgonetan, azkenian talde bada, eta askotan, leku guztitatik pasatzen zenian, gehiago baloratzezu eta gehiago apreziatzezu bestian lana. Badakizu zer triskantza honen egotia, eta azkenian, zure lanak nola prestatu urrengokuak errexako iteko ere bai, azkenian horiek talde lana, ez da? Bai, eta nahi pasatitzaten adibidez, nera itakin, beak, beti lagundu izan hau, baina hasieran etzon oso ondo ulertzen ze mundutan sartzean joan, edo ze mundutan sartu berri nintzan, eta behin gogoratzen naiz, horre etxeko balkoian berekin izketan nahi nintzala, pixka bate azaldu nion, rodaje bateko funtzionamentua edo produkzio bateko funtzionamentua eta fabrikako funtzionamentua etzala oso desberdina. Azkenen jende pilo bat zehola hor lanen, bakoitza bere funtzioa betetzen eta engranaje bat zala hori dana eta hor nik uste beak ere ulertu zula pixka bat eta... Bai, askotan betatu jain gabe, haude, kamara horrian jarri txorimaluan egin da... Horren hortik aurrean, lanean ijoala esaten nionen, beak ulertzen zula noa eta zertan ijoan. Hori de bai, baina... Zortea hori daukau, ez? Eta bizitza, guantxe emandik beste kalambrazo txiki bat emandik, ez da? Zen aita izan naiz, ez da? Bai. Eta zemu txispazo hori. Bueno, oain arte eukideten pelikula ipolitena, ez? Txoen, batxoak. Bero, gure Teo txikillai jarri beharren. Teo izena aldik. Bai, Teo izena. Ze polita izena. Hilabetetxo bat betetzen du gaur. Gaur? Maiatzak bukua da, hilabetetxo bat betetzen du. Eta bai, hoxe, pospozik gare, berekin, eta guk esaten deun bezala, egun guztia Teo bizilloa ibeira. Teo bizilloa, bale. Eta postasun handia ematen du, ez? Ze gauza jarrak, jaio berri bat etxen eukitzeak posa ematen du. Posa emateik, eta gauzak ematizik grinare bai, behantzako gauzak iteko, beste era batea ikuste. Nik uste nire bai, kontatzen dienean da, harra ekela, bestia ekela, baino, benetan bizi arte ez dakik, emozio horiek ez dutu. Bueno, maitasuna borborka emateko, eta erregalatzeko, eta daneako, eta gero baitare, nola aldatzen den denboran percepzioare, bai, ez? Baina, azten dira gauzak beste iraupen bat izaten... Guantxa, ateako nahiz etxetikan. Bai. Nahi bai. Baina ez. Joseba, honen nola funtzionatzen du? Beitu, ikin beharrekenak, bertan sartu, hau irikitzeko inberdek aurrean peixkito. Eta inberdeken bakarrak bertan sartu, eta zanpatu, eta zurrateko zain beste aldetik. Seguruan hauen kendu gabe. Bai, seguruan kendu gabe. Bale, hemen, hobetu biltzeko ere, ingoiten adek, entxalako osagaiak honea botatzen jungo dituk, zagarrak berta botaia, bale? Eta, hola, txukun kudeatzen jungo ditut dena. Oso ondo. Ba, hoxe, Joseba, hoxe. Bateokin, badario la garera. Ondo. Bueno, ia dana bideratuta zikau, gero inberdi hau, krema, aguakatiana, eta hauen mosten jarraituko da, baina behitu hemen lagunak, taldekoak ikusiak izan deken bezala nola dana ondo prepatzen duen. Basitxekiten iaita izan berria izela, eta galdera batzu zezkau, galdezeko jakiteko aitatasun hori zemuzko, zenbat kontrolatzeken, jakiteko. A ber. Bueno, hemen txezeskat, 3 galderak iretzako. Lehendabiziko galdera, zer da jaio berrien esne sarakarra? Lasa, ez erantzun berri, 3 aukerazkak, bale? Eskerrak. Esnea hartu eta gero umetxoak botatzen duten korroskada da esne sarakarra, hoi A. B. Esneari alergia mota bat da, esne sarakarra. Ala, 3. C. Jaio berriek buruan izaten duten koipe, oskola edo kostra da esne sarakarra. Betxu. Gaur gauza berri bat ikasita jungo naiz, ez? Pagaitu bi! Idea ike, baina... A ber, nik ustete... Bueno, ume jaio berritan izaten duen... Bueno, kostra edo koipe hori, bermisa izaten da. Bermisa. Esne zarakarra igual izango da...
behin esnea hartuta gero botatzen duten korroska da hori? Alergia eta ez dakit hortik jungoan? Ba ez, jauna, ik zedek, goi buruan atertzeko zoen kostratxoa ditu, baina ik izen zientifikoekin, latinez, baina euskerazdek esne zarakarra. Nik ez dut beste gauza da. Bale, esne zarakarra, ja behin esnea hartzen azten danen umeak, ateatzen zaion kostratxoa. Iria eguen digua, baina ateatzen hasiko zako gaitxe, bai, jo 6 hilabete urte bete arte ukitzen due batzuko lakiston, emato, ama, zion ezea, Mateo, nola esatea, zuge bat, hola, oskola aldatzen nahi dala, oso Bai. Oindikane, klaro, asmatzen botoiak eta non dauden, eta a nola funtzionatzen duen. Bueno, bigarrena, zer da zorginesnea? A. Amaren bularretik esnerik ateratzen ez denean, esnerik ez izatea da zorginesnea. Hori A. B. Jaioberriari, titietatik, batzuetan oso gutxietan ateratzen zaizkien esnetantak dira zorgin esnea, oza, behai ateratzen zaizkienak, umiei. Eta C, tabernetan ematen duten alkoholik gabeko koktel baten izena da zorgin esnea. C, izan ziteken, baina... Haure ez dakit, baina B, esango dugu igual. Ondo aiaiz, bitik bat, B, oso ondo. Bueno, eta hau hirugarren galdea, ja, oirabazi ogaldu ingo egontan, Jon. Bagistak, a ber, azkenengoa, zer da mekonioa? Mekonioa, ea. Mekonioa, jaioberriek egiten duten lehen da biziko kaka da. B, mekonioa, jaioberrien silborren izen teknikoa da. Hoi B, bat kaka, bi silborrana, eta C, Vietnamgo gerrilla komunistaren izena. Venga, hor dakak, A, B, C. C, hortaz esango gauza bat. Bota. Josean Barreiro. Muxo handi bat, bihurri. Bostean nahi prestatzezko. Gidoilaria zela, eta C erantzun hori zuria da, baina, bueno. Eta mekonioa, bai, elkarrekin lan haindako geha. Mekonioa oso ondo dakit zer dan, eta da jaioberriek iten duten lehenengo kaka hori pegatzen dana ipur dira, baina petroleoa txapapotea balitz bezala, eta kostatzen dana kentzia, baina... Baina, errapila, eskerrak behin bakarrik deuen, Bai. Lehenengo eguneko gauza izaten da, eta... Guan aprotxatu za, porque guan usaiak eta xamurra ituk. Ikusiko karakia jaten azten dianian eta hola bestiak eta izaten... Bai. Horrela aldatzen injutek historia, Momentuz aguantatzen dugu, gero hasiko lanak. Ondo. Bueno, hemen bagistak, Bagistak aurraka, Jon. Pintxe harra bota gaurkuan. Bai, nik haune ideia gustu hartu diot, Bai. Vale, bueno, haure martxan dakau. Barruna bere itxura harra. Haue, bai, honea botako dituguna da, haue segia bukatzen juteko azkenengo ikutua. Eta bitartean jungo geana beste reporte bat ikustea, Jon. Zehazki behasainea, nire aitan herrira. Eta bertan Iker Markine dago gure zai, Kaxola proiektu berria etxea eramateko janari goxua. Guazen bertara. Ei, Joseba, artista, bueno, magina bat aldiz elkartu garagu, biok, eta gaurkoan hemen gaude, Beasainen, Nafarroa etorbidea 18an eta Kaxolan, hau da gure proiektu berria, etorri gurekin. Hauxe da gure Kaxola, proiektu berria, hilabete eta erdi eramaten dugu. 3 ardatz nagusi ditu, bat, eta oso garrantzitsua da bertako ekoizleekin lana egiten dugula, dena freskoan erosten dugula, eta erosten dugun guztia hemen ekoizten dugula gure obradorean. Bigarren ardatza eta oso garrantzitsua da, gure ekoizpen guztietan dena era naturalean egiten dirala, eta hirugarrena, apostu egiten dugula, produktu guztiak nekazal mundutik datozen materialakin egiten dugula. Bertan 3 ardatz horiek hartuta, arduratzen gea, osasuna ematen, jendeari naturaltasuna, hemen jartzen duen bezala nikian zaporen abia puntua, nahi dugu jendeari garai bateko zapore horik ere, berriz ere, berreskuratu, eta ikusten dugun zentro komertzialetako jaki prestatu horiek haunditzen digoztela, guk gure txikitasun honetan nahi duguna da kalitatea eman, produktu
onak eskuratzeko aukera dukitzea. Beasainen iriki genuen denda, bat beasaindarra naizelako, zure aita bezala, Joseba, ez aztu behin beasaingoa dela, eta bertan iriki genuen denda, ikusten dugulako baita baiaran indar gehien duen herria dela, eta ikusten dugu hasi den harrera hau guretzako pixkanaka doala. Jendea oso gustoa dago, azken bien ikusten duelako, guk ematen duguna benetakoa dela, jasangarritasunean, ekoizpen naturalea, azkenen bogan dauden hitzak dira, baina guk boga hori benetan sortu eta egin egiten dugu. Eta orduan jendeak azkenen egiaren bila ibiltzen delako, nik beti pentsatzen dut, horrela funtzionatuko dela. Beraz, kaxola badoa, kaxola egongo da, eta kaxolarekin gozatuko dugu denok. Bueno, eta asko hitzein dugu ja, geure proiektua, kaxola, baina nik uste gogokin ongo zatela ikusteko hor barruan nola egiten dugun lan. Mundu koloretsu bat, ekoizten desberdinak, beraz, obradorean sartu eta lanean jarriko gara. Sukaldean gaude, ekoizpen ezberdin asko egiten ditugu, eta bezeroak eukitzen dituzte 3 aukera nabarmen. Bat izaten da, garaiko produktuekin egiten ditugun ekoizpenak, menestrak diala, piparbeteak diala, beste bat izaten dira gozoak. Baina beti garai bateko zapore horik mantentzea. Arroz esnea, arroza eta esnea, flana, arrautza eta esnearekin dako flana, gure buruan dauden postre mitiko horiek, baina benetan eta inigo aditibo hori gabe egindakoak. Eta beste linea bat izaten da pixkat koloretsugoa, baita ere freskoa, garranelean saltzen ditugunak guk ekoiztutako pasta, erremolatxa kolorea balimadu edo espinaka kolorea guk sartzen diogu produktua bera ere. Eta gure kroketak, eta jendea etortzen da, bertan aukera du erosteko, eta beste herrietan, denda txikietan, saltzeko aukera edukiko duzute gure produktuak, eta behin ezaztu zer jan ura izan, hori oso presente eduki behar dugula, orduan guk kolorea eta kalidadea ematen dugu kaxola barrutik. Eta hemen italiar mundua txokoan gaude, hemen pasta freskoa egiten dugu, pizzak boleatu, pizza masa 3 egunetako fermentazioa, brutala. Eta jendeak aukera egiten du, pizza on bat jateko etxean, norbeak masa hau eraman da gero, bere etxean pizzeria montatzeko uzten dugu, nahi duen bezala bukatu dadila. Eta ekoizpenak oso anitzak direlako eta denetarik, hemen ditugu guk egindako mermeladak, kasu honetan, marrubizko mermelada itzela. Azukre oso gutxi eta fruta askorekin. Hauei etiketa jarri eta Euskal Herriko txokoetan jateko aukera edukiko dezute. Ezagutu zute kaxola, gune zoragarri hau, dena naturala, koloretsua, divertigarria eta goierrin gaude. Eta zu, Joseba, badakizu aurki egongo nahi zurekin platoan, seguro zerbait eramaten dudala, sorpresaretxoen bat, beraz jarri garagardoa, nik eramango dut kaxolati zerbait, eta gainontzeko guztiei, badakizute nun gauden, Beasainen, beraz deitu, etorri eta gozatu. Iker jauna, artista hutzaek, Gizon fina, gizon oso fina eta oso langilea, eta gaina Goierriko kasta Beasaindarra bakik, ama, ze gauza ona. Esan du gaina, nahi duzu nian makizu gure etxeko bateak irikita duela zuetzako, eta ibezelako batentzako nola ez. Iker, ikusiko baitu eta hemen ikusiko jau. Bezarka da hondi bat. Jarraitzeko, ia dana prestauta dakau, inbiar dugu emulsioa prestatu, ingo zula aguakate garbitu berta bota, gaztare bai, erdila berta bota, eta gio ura, siapia birrinduko dana, eta azkenik olioa otako jau, bale? Oire kontu, hemen dakauna da, betu, hau ja, listo dakau, ingo deuna da, entxalada izangoa epela, ordun hemen utzikoet, eta bukaeran botako bertara, denak inaztu, eta plateraratzea jungo da. Hemen ikusiko zue, dakaula, hemen Jonek prestatu digun nasketa, indeuna ospinakin, indeuna miso eta urakin berotu eta pipermina eta piperrakin bota bertara, hemen dakau prestatuta esan dugu 24 ordu, bakizue telebistan magia egiten deula, eta hemen ezin dugu 24 ordu zaion bestela. Magia esan, gezurra esan, beren. Horun, hemen txeak hau prestatuta plateraratzeko, bale?
Bueno, esan dakoa, nik emulsiotxu egingo dut, alinatzeko haue bai, eta aldi berian kontatu bihar digu, noiz estrenatzeken ire proiektu berri hau. Noiz eta nun, eta nahi diago ikusi. Estrenatu gendun, maiatzak 5 Leidorren, Tolosan. Vale, orduan estrenatuta zion, martxan jarrita zion. Aste hori nahiko potentea izan zen, Teon jaiotza, Tutun Platzen jaiotzare bai, jaiotza asko. Eta gaur bertan, Zarautzen izango naiz? Epa! Gaur bertan Zarautzen? Arranon. Arrano tabernan? Bai, haiek iten dute. Herriko plazan. Hori da, ostiraletan, edo hilabeteko lehenengo ostiraletan okrespan hau, Algaro Pola antolatzen dute. Vale. Eta handik jende asko pasatzen nahi da. Bai. Euskerazko... Gure hemen taldeko anagoitiare bai egon zan bertan, guaindala esasko, bai. Eta aprobetxatu nahi esateko, euskerazko bakarrizketalari asko eta oso onak ateratzen nahi diela, jende asko dabilela, hortan, eta hori oso pozgarria dela. Garai baten gutxi ginen, eta baina oso pozgarria da ikustea zenbat jende dabilen. Sukaldari bezain beste. Bueno, oindik ez, baina tentu zibili. Horri beukan monologo bat esate bala, hainbeste sukaldari bat abetan azetik. Baina egila da, barre libreak izan, gero ez da hobe danontzako. Ba, ez da, dudik gabe. Jende gehiago ibili hortan eta gaina euskera, ze hori da gure diferentziala, gero ez da hobeto. Ontako ere bai, barre libreak bere indarra eukiko zunda intzuna eta atea dituzu zuek monologista berriak, ez da? Bai, ni uste horre asmatu ingendula pixkat casting hori edo iten, edo pixkat animatzen jendea bertaratzen, barre librera etortzen, beraien bakarrizketak eta egitera. Horre ezagutu genuen jende asko, dagoeneko bazebilena bakarrizketak egiten, da beste jende asko gogua zaukana bakarrizketatxo bat jenden aurren aurkezteko, kaleratzeko hori da. Eta oso pozgarria izan zen, eta baina askotan, saretan tabar, ikusten dute han izan dako jende asko, badabilela saioak egiten, eta horrek kriston poza ematen dite bila zen. Bai, oso albiste hona da. Ez que hori oso saio polita izan zen, pena bukatzia, gelditu zen lekuan zuek lan askokin zabiltzaztelako, ez da? Baitare, bai. Nik oso guztua ikusten nun, tio. Guk amenazua ingen duen, bueltatuko ginela, ez dakit forma berdinakin, o beste forma batekin, baina ingurun gabiltza, guk etxe haure gertu daukau beti, eta beti kontutan hartzen dugu. Eta egia esan, esperientzi hori errepikatzea erra izango litzake, gaina eukien un talde horrekin, ez? Aitzi Berkepa eta Getakin oso talde polita ingendun, eta erra litzake hori berriz ere rekuperatzea. Jende kalen galdetzen digu, eta horrek ilusio egiten du baita. Egia esan, guk oso guztu ikusten gendun, parre harrak botatzen genitun, azkenean bizitza hontan telebista ikusi eta parre botatzeko gauza gutxi daude, eta eskertzen dira. Bai, egia esan, bai. Hauke, dugu pixkaten? Bai, hartu nahezuna. Bueno, eta hori, gauza hautan ibiliko aiz, nun gehiago dakak lotuta? Uda guztiako dakak lotuta? O uda berri jabentzat ontzo lotuta? O nola... Udara parte honetan batzuk bentsat. Gaur Zarautzen, ekainak 2 gaur Zarautzen, ekainak 15 eta 16 Errenteriko Limerik tabernan egongo naiz. Limerik taberna, oso taberna famatua da bakarrizketa mundun taula, urtek daramatzate bakarrizketak eta programatzen. Eta han izango naiz, egun baten euskeraz eta bestea gazteleraz. Ekainak 15 eta 16 hori. Gero, ustailak 2an Leaburun, ustailak 21an Lekitxon, 23 Etxebarrin, 24 Hondarribin, ezke aspertuko da hontan. Marri, hori da kaktxampa, ezke aspertuko, ez. Eta gehiago juten diateratzen, beraz. Gaur egun etorriko zaigu eta bestela... Oso ondo, bai, bestela Xabierrek bronka batako diguta. Bai. Ondo, orduan, earki beteek lista, ez da? Hori, bai, lan berri bat atea eta behintzat lanak ondo beteta eukitzia, ez da? Bai, hori jatetxia iriki eta maiak betetzia, bezala. Hori da. Eta hortan ere, Leidorreko estrenu hark ere asko lagundu zigun, ez? Leidor azkenen antzoki handia da, ua betezan, eta handik ere gehiago bateatzen jundia. Eta gehiago bateako dia. Ni, deitzen tokita, juteko prest eta monologoa eta bakarrizketa egiteko prest. Jende goxatzeko, ze ona. Eta sare sozialetan eta guen esan dituk lekua, baina jendeai burua junite zaigu, nun behiratu behar deu sare sozialetan jakiteko nun ibiliko zean da, nola dia? Nere Instagrameko perfilean, Jon Azpimarra Plazaola, abildua Jon Azpimarra Plazaola perfilen, hortxe dauket jarrita kontratazioa eta bar, e-mail elbide bat badau hor, eta interesatuta da ona bakarrizketa kontratatzeko edo, nerekin kontatzeko, hortxe dauka parada idazteko eta erantzungo diula. Ze ona.
Bueno, bizazen txala da aberazgarria india hone, Bueno, horre dauke txura. Zerretzekak. Vale. Inbiar deuna da, pixka jarri hemen, ondutako tipula eta baitare perretxikua. Jarriko diula gainean, horrelaxe, goiadakada bat. Vale. Gero, jarriko jo, emulsio horren goiadakada pare bat bastarretan. Vale, oso ondo. Hoi, kistona indek, kistona. Erki. Ikusiko, gauza ez goxea eta goxua da hau, Beti azkenean ohituta gaude maionesakin da, ez dakiz zerrekin da. Hola, egun berezitan, maionesa berezi bat itiare, egunak eskatzen unian, ez da? Hauak atea gaina, hain da modan, da hain da eskerronekoa eta goxua. John Pla, nola deitzen degire... Tutun Platz. Tutun Platz deitzen deke saio berritea, gauz hautzan, eta hemendik aurrea leku askotan. Bueno, hemen txedakau lagunak, eta bakik, kak asko, omekonio asko, eta goxatu... Hortan azkeneko hilabetetan bintzat. Eta goxatu arazi. Agur lagunak, bihar arte. Adio.